Ja, gogoratu zeintzuk diren blogon bat idazteko gomendioak. Bat, gaia ondo aukeratu. Bi, testuei xuxen pasa. Hiru, diseinua zaindu. Bai, ados. Bide batez, Perun non dagoen badaki norbaitek? Orain ere telefonotik zintzilik egongo da. Ai, mutilo honen ilusioak. Pentsatzen du egunen batean primizia bat lortu eta bizitza aldatuko zaiola. Badator, badator! Nor datorrela? Blogetan blog lehiaketa! Ara, albiste ona, zorionak, lortu duzu nahi zenuen primizia hori. Ia, jasarri, eta guk, entzun duzu badaukagu lana. Bai, Unko eus domenioa eskuratu, gidoi politak pentsatu, izen buru erakargarriak asmatu, zare sozialetan zabaldu, bai? Bai, primera. Primera. Bloga, bloga, mari... Blogetan, euskarazko blog izarren bila. Euskal blogarien edukiak zabaldu eta saritzeko lehiaketa. Parte hartu otsailaren 13a baino lehen. Sartu blogetan.eus weborrira eta ikusi oinarriak.